Larunbatean pistako Gipuzkoako txapelketa ospatu zen eta bertan Gipuzkoa Ogiberri Tolosako nesken txirrendularitza taldeak hartu zuen parte. Taldeko sei neskek eguneko lau probetan borrokatu ondoren sailkapen nagusian postu onak lortu zituzten. Arantxa Garikano Gipuzkoako azpitxapeldun izendatu zen. Izarne Maioz laugarren, Garazi Estebez bosgarren, Irati Astarloa seigarren, Nagore Leilizarraga zazpigarren eta Maia Arizmendi amargarren. Bueno, maita, amaitu da Gipuzkoako txapelketa, gaurkoan egun osoko jardunaldia izan duzue, podiuma ere lortu duzue, bigarren postuan amaitu du Arantxak, espero zenuten podiuma izan da? Bueno, konpetitzeako garaian ez da jakiten askotan ze egiteko gaitasun dagoen, baino saiatu dira bintzat, eta karreretara normalian etortzen dianean saiatzera etortzei da, eta gaur karrera guztietan aurpegia eman dute, eta horrek ba, itxura polita eman dio denari. Bete esaten duzue garrantzitsuena ikastea dela eta ez emaitzak eskatzea. Kasu honetan, esan duzu aurpegia eman dutela eta gainera emaitza lortu dute, ez? Bueno, hori polita izatea. Lanak azkenian emaitza bat lortzen bada, ba, horrek beti lagundu egiten du, denei dipoxe ematele eta lanian jarraitzeko bago gehiagorekin. A ber, gaur genezkan Gipuzkoako txapelketak, eta izan diago izen bi proba, ziala eskratxa eta tempo, eta txaldeen eliminazioa da puntosa. Bagia esan nahiko ondo junda, usa, ze desarroio aldatu eta nik uste nabaitu etela hobeto joteko. Da, ba, goizen bukatu deu lehenengo hiru puntu igualeta, eta orduan pues, atxaldeen pixkator kolokantzion agertze pasako zen. Eta azkenen pues, eliminazioa ekipoko batek irazioa dira, eta lehenengo bi egin deu, eta geho punto zen, ba, bueno, ondo jonda, baino pixka buru gabe jolastu dut, orduan ba, bigarren, baino guztua. Espero zen duen gaurko dima? Ba, ez da gita berregia esan, ez da enun espero, baino bai bakiz azkenen zein dauden eta nola zauden, osea, ez da gino esan. Bi horra zer txapelketa bukatu zen, nolako balorazio ematen duzu txapelketai? Ba, azkenen gu txalentxa etortzegea entramendu bezala, osea, ze pista azkenen egun entrenatzeko modua bezala hartze deu. Ta azkenen hirugarren postua eta lortu nun, eta guztua horrekin, osea, nintzala horren bilakun, baina guztua.